Bizipozaren esan genezake 3. edizioa honakoa. Bizipozan gaur egun 35 elkarte daude, eta orduan helburua horixe zen, ez? 3 urtez elkarte guztien kantu eta bideoklipak sortzea. Elkartetaz ari ginen, eta hemen daukagu Noemi, Arnasa elkarteko kidea esan genezake. Nola hartzen dezute horrelako ekintzak? Azkenean zuen aurrak eta zuek ere bai, aktore lanak egin behar dezute, ahotsa zartu. Hombre, polita dira, egia esan, gure egunerokotasuna, Leirek esan duen bezala, ospitalean asko gaude. Eta, gure etxea ere ospitala da. Oso zaila da, ze fizikoki igual ez da nabaritzen, alde batetik hobeto, Baina, barruan dara matzate kriston larritasuna. Eta, bizipozak laguntzen digu horretan pila bat. Orduan gauza hauek oso polita dira. Ze, bizipoza da, azkenia... Izenak dioan bezala, ez bizipoza ondo aukeratutako izena da, ez? Bai, benetan. Egun berezi esan genezake dela gaurkua, ez? Behintzat, desberdina bai. Kanta berezi bat grabatzen ari geha, nahiko unkigarria, eta hemen zagutu dugu bizipoza elkartean dabien jende desente. Oraindik pixkat liseritzen hori ere, egon gara kantatzen, jarri diegu kanta, ikusi dugu lehenengo impresioan nola ze ekarri dien, eta aurpegingatik esan genezake impresiona eraman. Pozik geratu direla, hitza ere ederra da, eta... Arnasa zer nolako hitz polita dan, ez? Bai, Arnasa berak hitz modura, eta nik ustot esaten dugunean, bai, ez, transmititzen da bela benetan esan nahi da bene Arnasa hori. Ni batu nintzen aitzoleaz Noemiaz, Helenen idatzi bat bai hartu neban, eta azkanian saiatu nazena da eurak ez eustena beste hitz batzukin, baina euren letria da. Elkarteak dira bizipozako oinarri nagusia, bereiek dira, ez, elikatzen gaituztenak. Eta bereiek dira ekimen honetaz aparte egunerokoan izugarrizko lana egiten dutenak, ez, eta benetan aitortza hori, ez, beraiena da. Bai, ni gainera elkarte asko ez dituen ezagutzen, eta honek eman dit aukera, azkenean horren barruan dauden eta Euskal Herrikoak diren elkarteak ezagutzeko, zakit egunerokotasunean agian ez daude hain harremanetan horrelako gauzekin, eta honek balio dizu konektatzeko pixkat hain erosoak ez dian egoerekin, eta polita da. Bi batzuek ekimen eder honen parte da. Nola gure aurkezlea den Xabier Zukia bidali dugu, baina lasai guztiok, ez baitu abestu. Abestu ez, letra sortu du, letra ederra, politia benetan, eta, kamaraz bezalde dantza ere egin. Bai, dantza ere aldu. Pixka, bai, egia esan, ez, izugarrizko girua sortzen da grabaketa hauetan. Zuk alaba bat duzu ez, okerrez banago, eta Ola Salvadorren fan suitsua egi da. Bai, berak aukeratu zuen, bere ilusioa zen olatzeke abestea, Arnasako abestia. Gustavo alzazu nola defenditu duten zure letrak Olatz eta Jonek? Bai. Egixe esan, Bai, ez defenditu baino, gainera ilusiona jauztan beba izakitxe eurak abestuko bela, eta horrek hartzen da bendana, Arnaz barritxutzen dabe. Benezkak eskerrik asko, eta gora bizipoza. Gora.